Gure artean izan ditugu kategoria ezberdinetako irabazleak eta segidan, orain bai, Gipuzkoako 17. lehiaketa honetako kontuak nola gelditu diren gogoratuko dugu, ez bakarrik irabazleak nortzuk izan diren, baita bigarren eta hirugarren sariak nortzuk eramango dituzten ere. Horretarako, alde batetik gure artean nahi ditugu epaimailan parte hartu duen, barkatu, antolaketan parte hartu duen taldeko lagun bat, baita Arrasateko alkatea, eta baita epaimaiko partaide bat ere. Etor daitezela mesedez gure artera, lehenik eta behin,